Behargintzan ere beti ondu naiz, barrenian bezala kanpuan. Guain tokatu zait urte batzutan, garai honetan behintzat, kanpotik ikustia baita ere, eta oso baliagarri izan zait, ikusteko igual zenbait gauzetan, kanpotik ikuspuntu horrek lagunduko ditela, lehen egiten un gauz horiek hobeto egiteko. Hori jok hemendik aurrera zer izan beharko luke, zer hori jo nahi dugu, ez? Eta hor bai, nik uste momentu honetan abiatutan bitarteko on bat hori hausnartzeko dela plan orokorra. Hori joko diagnosi batekin, bere ahuleziak eta bere indarguneak aztertu, bere beharrak diagnostikatu eta gero arlo ezberdinetan erantzun batzuk prestatu. Bai hirigintza mailan, bai arlo sozioekonomikoan, bai ekipamentu mailan, irisgarritasuna, ingurumena, landalurrak, arlo ezberdin asko ikutuko ditu eta gainez ikutuko dira modu parte hartzaile batean planteatuta. Gu batetik talde bat ikusi hondiko talde bat, laneko gu bat dakauna, kudeaketaren bermea nik uste 4 urte hauetan erakusi dana mantenduko dugula eta aldala hobetuko dugula. Gu etorri gatoz entzutea eta erantzutea. Herriai begira lan egingo dugu, gertutasunetikan eta herriko eragileekin eta herritarrekin gauza asko konpartituz. Herritarren bizitza kalitatea ona izateko ez da azpiegitura handien beharra, baizik eta gertutikan bizien gauzak ondo egotia. Gure nolaiteko proposamen handiena da bizitza kalitatea hobetzea gertutasunetikan. Arazoak bertan ikusita eta arazoak bertan soluzionatu da. Nik uste lan oso nahi dela, batez ere gardentasunian ebai, parte hartze eredua, kirol maila dago, kultur maila, topagune berdia, arlo horretatik nik uste herritarren eta eragileen bizitza udaletxeekin lotura aldetikan asko hobetu dela, ez? Eta hori azken finean garantia handi bat da gauzak ondo egiteko. Motondo da igual, pena handien eman ziguena hor mai gainen gatu izana. Ia udalai doain kostatuko zizaion motondo berreskuratzea. Nik uste legaldiontan berri mai gaine etorriko dela, laguntzak izango dira eta nik uste aber lortzen duen gehiengo adostu bat hori garatzeko. Dirudienez danok adostu bat berziklatzeko, baina gero ari gehitz egiten batek besti zegaizkiten egin bat besti ez, eta guk ez nuke nahi hor sartu. Adostasuna baldin badaude, sistemakin adostuko dugu. Berziklatzea baldin badu helburua, berziklatzeko hortan, bigarrengo fasean sistema adostuko dugu. Errealitateak erakusten digu ez dela hori dela. Ez dela posible lortzien egiroita guzta, oraingoz behintzat jendien borondatea guztekin. Udaletxen aldetikan beste zerbait jarri beharko da hori lortu abizateko. Baditugu proposamena, baina nahi du lehentasuna ikusten dugu adostasuna.